Lekeitio txarto dago eta problemi izaten da gero eta txarro gau zela. Birusa hor jarraitzen da eta guk mantentzen neurrizak mantentzen baditugu probablemente hori izango da bizitzak salbatzeko, hori argita garbi. Indarrean zeuden neurri murriztaile mugatzaile nagusiak deusezta daitezkela esan nahi du. Oso gogotzu zabaldu eta gogua izan gara. Sasoia izan da, hilabete gogorra izan da luzia eta ba oso ilusio handia da oso. Dagun egun hau egiagatzea, dagun eurrenko egunak etortzea, da bigarren dosisa jasotzeko goguak ingauz. Ez goaz ondo eta neurriak indartu behar ditugu egoerari buelta emateko. Sari hau jasotzia lehenengo eta behin posandizia da eta arrotzekoa dela danontzat gure hizkuntziari ikusgarritasuna emongo dautzolako.